Zure burua kontrolatzeko sekretua. Nere bizi aldatu zen ulertu nuenean, zuk zure burua kontrolatzen ez baduzu, berak zu kontrolatuko zaituela. Hau zure kartzelan bihurtu daiteke, edo zure potentzia guztiak desarrollatzeko erregaian. Burua oso konplexua da, hain da konplexua, oraindik gaur egun ere, ez dugula guztiz ulertzen eta misterio handi bat izaten segitzen du. Organo bakarra da bere burua esplikatzen saiatzen dena. Osatua dago oroitzapenez, kulturaz, esperientziez eta beste kondizionante askoz. Bizitzen gera, beragaz, gure bizi guztietan eta hala ere gure ez ezagun handiena izaten segitzen du. Ez dakizu gidatze bezala kotxe bat, ez badakizu nola funtzionatzen duten bertan dauden elementuak, berdina pasatzen da buruarekin. Ez badakizu nola funtzionatzen duen, berak zu gobernatuko zaitu. Eta esan zuen bezala Frank Rooseveltek, pertsonak ez gara gure destinoaren preso, gure buruarenak baizik. Bere nahia beti izanen da gehiago eta gehiago nahi izatea, alperra da. Gainera, gaur egun bizi gara erabeteko dopamina gaindosian. Eta horrek oso vulnerable egiten du. Gehiegi kezkatzen da, iraganari lotuta geratzen da, erabat emozio negatiboak sortzen dizkigu, zeloak, ansietatea, haserrea eta bar. Hori dena nire esperientziagatik kontatzen dizut. Beti bizi gara iraganean edo etorkizunean. Asko kostatzen zaigu orainean egotea. Uste dugu aurrera gauzak lortutakoan hobeto biziko garela, baina hurrengo egunean ere beti izaten ditugu arazoak eta ez gara pozik bizitzen. Ez du inporta zenbat gauz material erostera iristen zaren, kotxeak, arropak, erlojuak eta bar. Baina tristurak alare atzetik segiko dizu. Ez baduzu ikasten daukazunarekin gozatzen ez zara pozik egongo ezerrekin. Neri asko lagundu zidan gauz bat da, ulertzea mundu dual batean bizi garela eta burua ez da honetatik eduratzen. Asko lotzen gara momentu eder eta politetara. Pentsatuz biziak beti hala behar lukeela eta asko kostatzen zaigu onartzea momentu iluna. Baina errealitatea da, iluntasunik gabe, argitasunik ere ez zela existituko. Horrek ez du esan nahi gaizki dauden gauzak konpontzen ez dugula saiatu behar. Baina hau ulertu ezkero, eramangarriagoak egingo zaizkigu. Hau prozesuaren partea da. Hola hartu beharra duzu, bestela frustratu egingo zara. Erortzen zaren aldiro. Lehenengo gauza zure burua gestionatzeko, hau entrenatu egin behar da, eta erabat gainera. Bada jendea uste duena kontseilu on batekin dena konponduko dela. Gauzak ez dira horren erresak. Ulertzazu inork ezin zaitu dela sanatu. Profesionalak, erramintak laguntzeko daude, baina inork ezin zaitu sanatu zutaz aparte. Ematen gaituena, bigarren puntura, erabaki zure prozesua egitea. Zergatik erabaki indartsu on batek zure bizia aldatu dezake. Nik habito txar asko aldatu ditut erabakiarengatik eta seguro zuk ere baietz. Zuk pertsona bezala zure buruari esan diezaiokezu isiltzeko eta zuk nahi duzu modura portatzeko eta beraz zuri serbitzeko da. Baina ulertzen dut hau ez dela horren erresa eta adieraziko hau landu eta lortzera iritsi daitekela. Dudik gabe funtzionatzen duen gauz bat da. Zentratzea zu sortu behar duzun sisteman aurrera jarraitzeko direkzio hortan eta ez helmugan. Esplikatu dizut, gure buruarentzako gauzik zaiena da zerbait egitea besterik gabe. Berak esaten du, nola besterik gabe? Zer irabazten du nik honekin? Normalean lortu nahi dugunean zentratzen gara. Ongi sentitu nahi dut, ansietateak kendu, bikote ustura superatu eta bar, baina hori helmuga eta hori ez da bidea lortzeko. Emaitzetan bakarra zentratzen bazera, segurasko desesperatu egingo zara eta ez duzu ezer lortuko. Baina zentratzen bazera zure egunerokoan eta zer egin zure egunerokoan, kirola, ikasi, meditatu eta bar, habito onak hartzen badituzu eta haietaz disfrutatu, zaude ziur emaitzak ere etorriko direla. Hirugarren puntua. Gomendatzen dizudana da, zure burua ikustea ikusle bat izango bazina bezala.
Zergatik ikuslea zarenean kapaz zara arazoei objektiboki aurre egiteko. Horrela erabaki hobeak hartuz. Zure inguruko pertsona batek arazoak dituenean, zuretzat askoz errazagoa da berari aholkuak eman eta laguntzea. Zuez baizara arazoaren barruan eta errazagoa da horrela erabaki onak hartzea. Laugarren puntua bezala gomendatzen dizut dana da meditatzea. Meditazioa zure buruaren limitetatik asko urrunago dikoa. Permititzen dizu subkontzientera sartzea, egoerak lasaitzea eta bizitza beste enfoke hobe batetik ikustera. Gauza oso simple bat, baina oso efikaza dana atentzioa aldatzen. Zergatik zenbat atentzio gehiago jartzen diozun sentimendu edo arazo horri, indar gehiago hartzen du honek gure barruan eta gehiago sufritzen dugu. Atentzioa desbiatzeak eta foko aldatzeak egingo du zu segituan atera izatea emozio txar hortatik eta eramangarriagoa izatea, probazazu eta ikusiko duzu. Zergatik azkenean garrantzitsuena da irakurtzen, entzuten eta ikasten duzunetik egunerokoan nola aplikatzen duzun da. Espero dut bideo honek argitasun pixka bat eman izan zure arazoei eta laguntzea prozesua. Gustatu bazaizu eman like bat eta suskribitu, horrela lagundu eta animatuko nauzu segitzeko.